daukuz hemen 80 betardi upon, da arazo iziten da gehien bat txakurrekaz eta daukiten duguna. Jentea etortzen da paseoan, da txakurrak eraten dozu azke, da ganadu egon arren ez dago errespetetan hori, txakurrek zer egiten da horien edo zer ez da horien iten. Txakurrek erasotu egiten da horiez, edo sustau da botatzen da horiez barrankutik bera, da ibili bar gara egun guztietan, hori, zain duten eta jagoten aber zer dauen. Baina kartelari inok ez dutzi kasurik iten. Azkenan da, konsentzi falta bat, askotan be igual, jenteagaz berbar, da haukin kontuz txakurregaz edo bestea, nire txakurrek ez da egiten ez bezala ningo da nire txakurrek kariñoso da, bai azkenean initen da horie. Da urte guztietan gabiz dozen erdibet bajati gora deko guzela txakurren inguruen, arazo torten da, txakurren jabeak, ez da horinan errespetetan edo ez da horinan admiti duten, ze kaltein aldauen bere animali horrek beste animaliengan edo inguruen dauzen gauza gehotan. Motorra dabiz asko torten dire kanpoti, da pista asko dauz apurtute, hori, animaliepe azkenan sufritan dori estresa, ez da iziten jentea datorrena pasoan, ze badatoze asteburu pasatzen diren beti mandoiti eta amaitan da hori eganeko gortan, azkenan ez da pasetan, ez ebez. Iziten da jentea torten dana egune pasetan leku bardinera. Da egoten diri igual upoko puntan edo upoko pagadien gora eta bera. Da azkenean horrek mendien dekon erosinoa, da dekon impactoa, da gero animalietan bertan be zerango estresa eragiten dauen, bai. Zer ingo zu? Mundu guztieri ipini hemen 3-4 patrulla eta mundu guztieri multa, hori ezin dozuin. Orduen da, konsesinio falta. Jenteak aitutea ez gauzela bakarrik munduen. Munduen gauz nauni, deko dela ganadu hemen, dau beste amatetorten dela perretxikotan, dau beste amatetorten dela paseoan, dau jentea bizikletan datorrena, orduen, danon artean, zaindu behar dugu danona dana.